Nahi nuko hasi berriro guain udari buruz, pues, hantemen pixkat ibiltzeko herri kirol munduan. Txapelketa, sartzeko? Ez, Exhibizio moduan? Exhibizio. Apostuakin? Hor ja, ez da apostu erik. Hor ez da apostu egoten. Apostu mate ongo da, afaritxo mat tartien edo zerbat ere baina. Zeo ongo ez da? Ja, apostu kitiko edadia joan da daude. Eta, adibidez, guantxe, ire exhibizio horietan, ze ur mota moztuko dituk, edo ze inberdek beste ur hori zea baina hundillo da nan horietako ba moztu, o zeo zedakak esportian prestauta? Exhibizioetan normalin, hola, eur koskorra mozten dire, bueno, kanerdiko iruri ontzakoa, eta hola, eur txikile eta politen ikusteko, exhibizioetan eta tita, eta fuera. Enborra ondu joiekien anaizera, jota, ez dakizuen, deitzen ez duenok ez dakizeiden zelan aiken aizeren. Eta ja lotuta baldakazu ordu nudako zerbait, hola? Oinik udara eldu da pixka, baina, bueno, jendia asitzen da deika eta orduko prepatu honbar da pixkat. Bikain, eta adibidez, lehen garai baten ez egin nola entrenatzen zinaten, nola jartzen zinaten martxan, baina guain ze, entrenore fizikua eta dieta eta hoi da nahi behardek, gaurkoak bezala, hoi lehenoko aldea entrenatu behardek. Ni izaldatuko bain. Ni izaldatuko bain. Ni hasi nintzen egan zen oso desberdina, gero haitu nintzen legan, ni lehenbiziko haitu nintzen eskolari zar baten eskolatikan. Vale. Naparra zen, Doramarikoa, eta orduan zen, jan ikeara herri jan jatera ematen zuten. Jan tope, eurra. Osaltzeko igual, arroz filetia, eta gero egu esaten jun pontxe. Hori gorringua bakarra, txuringua kendu, hori bota azukrea. Guain alderantziz, guain txuringua jatei eta gorringua kendu. Hala da, no, beira, hori jentziren. Hori azukria eta platanuak, eta... A ber, gauzak hori? Gorringua, 6 gorringo. Bai, azukria. Ardua, platanua, plaidanak txikitu. Arduakin? Ardo beltza, zurilla, ose botatzen? Ardo beltzakin. Ardo beltzakin, Ai, ama. Hori janda gero, ondotik gan, Osea, arauna xerra gozaldu, patatakin, piperro batzuk, edo zer gauza? Patata igual ezkin jane, baina jan gehiagi. Bai, Guardia jatzen zen, baba txikiak, ez babarronak, babak. Baba txikik, bai. Baba jan, eta gainetik igual txuleta, eta gainera gero urik ezeateko. Ardo bizkat janakin, bai. Bai, eta ura ez? Ura ezeateko. Niko satzen zuen agarri. Eta izostar daulako iketzitxon orduan, ez da? Orduan baina gandik ez nuen ordu momentu, eta gero, bai. Gero, bai. Hori zene txarrena netzako. Nola aldatu dituken gauzak, Baina ni mendila juten izelegan bueltikera, mendi bueltikera, egarri egitutzen. Egarri egitutzen. Iturriak uste nolea kriston tragoin behar, derri hor. Bueno, bestela noka aguantatu. Ai, ama, ze berezi jai. Eta, bueno, eta gero hori, igual, hori txapelketa egunian. Adibidez, gozai hori eta baskari hori eta, edo egunero. Hori egunero itxian. Egunero itxian. Preparatzen nahi zinelegan. Vale. Egunero. Kortziz la, marri. Garri, gehi niztek nola aguantatzen zuten ziportan. Ozoikan, hemen, hau indartxu bendik. La leche. Bi paliza bai, hori, egunian, Eskerra, gero fruta bai. Hori. Ze fruta? Zagarra? Naranja asko jateko. Laranjak, Bai, arekin gura pixkata, bale. Baina bestela bentsat, pasatzen dituen egarri. Egarri ja pasa? Egarri ja. Osa, txuleta nahi aina. Eta hurik ez? Gehi eta ure zean. Bala, letxe. Eta hori zenek esate zilan iri, hori zenek lehenoko... Lehenoko eskolari zar batek. Bai, Lehenoko oitura ala zuten doike. Vale. Gero ja aldatu zen, horre laroita labindo asinitzelik ja beste apostuk eta orduan beste batek esatu ziren beste dieta mota bat. Ez gaur eguneko zala, lehia. Erdibideko bat. Gaur preparazioa oso aldatu da. Orduko eta gaur egunekoa. Gaur dena gimnasion eta crossfit eta lago historio biten da biltzen preparatzen.